Kaixo eta ongi etorri, gaur adimen artifizialarekin duzun harremanari buelta emango diogu goitik berera. Kontua ez da tresna hau noizean behin erabiltzea, baizik eta benetako profesional bihurtzea. Nola? Modu estrategikoan erabiliz emaitza bikainak eta batez bezera koherenteak lortzeko. Beraz, goazen harira. Begira, hasi baino lehen zerbait oso argi utzi behar dugu. Adimen artifiziala erabiltzeko bi modu daude, funtsean. Batetik erabilera arrunta dugu, denok egiten duguna. Google'i zerbait galdetzea bezalakoa da, ez? Eman ideia batzuk, azaldu hau, galdera simpleak erantzun generikoak. Baina bestetik erabilera estrategikoa dago, eta hori lagunok beste mundua bet. Hemen adimen artifiziala ez da erantzun makina bat, zure lankide bat baizik. Gakoa ez da erantzunak eskatzea, zure lana berarekin antolatzea da. Hori da benetako aldaketa. Jauze da gaurko gune bidaia horria. Lehenik, pentsamolde aldaketa horretan sakontuko dugu. Gero, emaitzak guztiz eraldatzen dituen prompt formula aztertuko dugu. Ondoren, tresna aurreratuagoak ikusiko ditugu, GPT pertsonalizatuak eta proiektuak adibidez. Lan fluju profesionalak diseinatzen ikasiko dugu, aplikazio aurreratuet batzuei begirada bat emango diegu, eta azkenik, maizutasuna lortzeko printzipio nagusiak finkatuko ditugu. Prest? Goazen lehen atalarekin, esan bezala hemen gakoa txipa aldatzea da. Ahaztu galdera burutsuenak egiteaz, benetako profesionalak ez dira horretan zentratzen. Kontua da, lan egiteko egitura metodiko bat sortzea. Orduan, zerk egiten du diferentzia? Zergatik lortzen dituzte batzuek emaitza ikusgarriak eta beste batzuek ez? Ez da sortea, ez da magia. Lau gauza hoetan datza guztia. Nola ematen dizkiozun aginduak, zehatz-mehatz. Nola zatitzen duzun proiektu handi bat zati kudeagarrietan. Nola gehaztatzen duzun kritikoki ematen dizun guztia. Eta batez ere, nola pentsatzen duzun prozesuetan, eta ez zeregin isolatuetan. Laburbilduz, metodoa da dena. Ondo, goazen bigarren atalera, metodo honen bihotzera. Hau da, benetako jauzia ematen dugun lekua. Esaldi solteak botatzetik, agindu profesionalak eta egituratuak ematera pasatzea. Baina, zer da zehazki prompt profesional bat? Begira, lehenengo araba, ez da galdera bat. Agindu bat da, argibide multzo bat da 5 elementu kritiko dituena. Pentsa GPS batean bezala, zuk esaten diozu nora joan nahi duzun, baina baita zein bidetatik, zein abiaduratan, eta non gelditu nahi duzun ere. Zuk duzu kontrola, ez berak. Ikus ditzagun 5 osagaiak, lehena, rola. Hau funtsezkoa da. Ez diozu eskatzen idatzi zerbait marketinari buruz. Ez, esaten diozu, zu marketing zuzendari aditu bat zara. Honek, tonoa eta ikuspegia guztiz aldatzen ditu. Bigarrena, zeregina. Hemen zehaztasun militarra behar da. Zeregin dionboen nola eta zertarako. Zero ambiguoztasun. Hirugarrena, kalitate iritzpideak. Hauek dira joko arauak, marra gorriak, ez asmatute tirarik, ez erabili jargoi korporatiboa, tonoa profesionala baina gertukoa izan behar da. Laugarrena, formatua. Nola nahi duzu emaitza, taula batean, puntu zerrenda batean, honek denbora pila bat aurrezen dizu. Eta 5. Hau da dena aldatzen duena, egiaztapena. Begira, ondo entzun hau oso garrantzitsua delako, egiaztapen prozesua, hauxe da, hau da afizionatu bat eta profesional bat bereizten dituena. Ez da amaieran begiratxo bat ematea akatzak zuzentzeko, ez, elkarrizketa prozesu bat da, iarekin duzun elkarrizketa bat, emaitzaren kalitatea hobetan baratean hobetzeko, hemen dago benetako gakoa. Eta nola egiten da hori? 3 pauso magiko hauekin. Lehenik, barne auditoria. Pentsezazu, iari eskatzen diozu beri burua kritikatzeko. Aizu, berri ikusi idatzi duzuna. Non daude akatzak? Zer hobetu daiteke? Bigarrena, zorroztasun ebaluazioa. Are urunagoaz. Jarri nota bat zure lanari eta de explicamos por qué. Honek bere ahulguneak azaleratzera beharten du. Eta 3. kolpe final. Berri dazketa hobetua. Ondo, orain hartu kritika horiek guztiak eta berri dazketestua usetik. Dena zuzenduz. Sinestizazue, emaitza brutala da. Oso ondo, orain badakigu agindu onak ematen. Baina, zer gertatzen da behin eta berriz arau berdinak errepikatu behar baditugu? Aspergarria da, ezta?
Babertarako daude tresna personalizatuak. Zer da GPT personalizatu bat? Erraza da ulertzen. Imaginatu laguntzaile bat kontratatzen duzula. Ez diozu egunero azaldu behar nola egin nahi duzun lana, ez da? Behin, azaltzen diozu. Eta kito. Horixe da GPT personalizatu bat. Zure neurrira egindako laguntzaile espezialista bat da. Esaterako, zure artikuluak editatzeko bat sor dezakezu. Behin esaten diozu zein den zure tonua eta zure estilo arauak, eta hortik aurrera testua eman eta ark bere lana egiten du. Magia dirudi, baina teknologia da. Eta proiektuak, zer dira? Bueno, hau beste kontu bat da. Pensa proiektu handi baterako karpeta digital bat dela. Imaginatu liburu bat idazten ari zarela. Zure dokumentazio guztia, pertsonaiak, argumentua, ikerketa, karpeta horretan sartzen duzu. Hortik aurrera, iari edozer galdetzen diozuenean, beti konsultatuko du karpeta hori. Testu ingurua ez da inoiz galtzen. Izugarria da lan luzeetarako. Orduan laburbilduz, zein da bien arteko aldea? Oso sinplea da. GPT personalizatu bat nola jokatu behar duen esateko da, bere portaera definitzeko. Zeregin txiki eta errepikakorretarako ezin hobea da. Proiektu bat berriz, zeri buruz ari garen esateko da, testu ingurua emateko. Lan hanbieta konplexuetarako da. Alegia, bata tresna espezializatu bat da, eta bestea berriz, lantoki oso bat. Orain tresnak ditugu, badakigu agindu onak ematen, baina nola lotzen dugu dena proiektu real batean. Hemen sartzen da laugarren atala, lan fluxuak diseinatzea. Eta hau ga benetako maila profesionala lortzeko gakoa. Zer da lan fluxu bat? Ez beldurtu hitzarekin. Besterik gabe lan egiteko plan bat da. Improvisatzeari ustea eta estrategia bat izatea. Pauso bakoitza zein den, zergatik den eta nola lotzen den hurrengoarekin. Auto bat muntatzeko kate bat bezalakoa da, baina ideiekin eta sormenarekin. Eta nola diseinatzen dugu bat? 4 urrats oso logiko daude. Lehenengoa, eta hau da garrantzitsuena, hasi amaieratik. Zer lortu nahi duzu zehazki? Hori jakin gabe galduta zaude. Bigarrena, zatitu eta irabazi. Proiektu erraldoi bat hartu eta zati txikietan banatu. Ikerketa, eskema, idazketa, zuzenketa. Hirugarrena, gauza bat aldi bakoitzean. Fase bakoitzean, iari zeregin bakar bat eman. Ez nahastu, zentratu dadila gauza bakar bat ondo egiten. Eta laugarrena, berriro ere hitz magikoa, kontrol puntuak. Fase bakoitzaren amaieran, gelditu eta egiaztatu. Ondo goaz, hau da nahi genuena? Eta zergatik da garrantzitsua kontrol puntu hiek sartzea? Pentsa elur bola batean. Lehen fasean akatz txiki bat egiten baduzu eta ez baduzu zuzentzen, hurrengo fasean akatz hori handiagoa izango da. Eta hurrengoan, are handiagoa, amaierara eristen zarenerako konpondu ezineko desastre bat duzu. Beraz, egiaztatu beti, pausoz pauso, kalitatea prozesu osoan zehar eraikitzen da. Ez amaieran bakarrik. Orain oinarri metodologiko sendoak ditugula goazen jolastera, ikus ditzagun pare bat aplikazio aurreratu, jakin mina pizteko. Lehenengoa, automatizazioa. Zer da hau? Lan aspergarri eta errepikakorrak iaren esku ustea. Bileren laburpenak egitea, txostenak sortzea, hori guztia. Baina kontuz, urrezko arau badago hemen. Automatizatu bakarrik zuk eskuz primeran egiten dakizun zerbait. Zergatik, bestela zure akatzak automatizatuko dituzu, eta hori oso arriskutsua izan daiteke. Lehenengo menperatu, gero automatizatu. Eta bigarrena, hau oso interesgarria da, vibe coding. Zer esan nahi du? Programatu gabe programatzea, nolabait esateko. Zuk hizkuntza arruntean deskribatzen duzu zer egin behar duen aplikazio batek, eta iak kodearen lehen berzioa sortzen dizu. Ezin hobea da ideiak probatzeko, prototipo azkarrak egiteko. Noski, gero programatzaile batek gainbegiratu behar du, baina hasierako lana izugarri azkartzen du. Bueno, bidaiaren amaiera iristen ari gara. Orain, laburbildezagun ikasitako guztia 5 printzipio simple, baina oso boteretsuitan. Hauek dira zurekin betirako eraman beharko zenituzkeen ideiak. Prest, ona hemen zure 5 agindu beriak. 1. Ez improvisatu. Inoiz, plan bat izan beti. 2. Lan egin faseka, zatitu arazo handiak zati txiki eta kudeagarrietan.
3. Beti egiaztatu, ez fidatu itzuitzuan, kalitatea zure ardura da. 4. Definitu estandarrak hasi horretik. Zer da ona zuretzat? Erabaki hori lehenengo. Eta 5. Agian garrantzitsuena, pentsa prozesuetan ez erantzunetan. Ez bilatu erantzun azkar bat, eraiki sistema bat emaitza onak behin eta berriz lortzeko. Eta dena, azken finean, ideia indartzu honetara dator. Pentsa ezazu horretan. Tresnau amplifikadore bat bezalakoa da. Zure ahotsa hartu eta ozenago intzunarazten du. Baina zuk zer esan ez badakizu, amplifikadoreak zarata besterik ez du aterako. Zure metodoa da zure ahotsa. Zure metodoa da seinale argia. Metodoarekin lan egiten baduzu, orduan bai. Orduan tresna honek zure gaitasuna biderkatu egingo du. Eta hor, muga bakarra zuk jartzen duzu.